Eskolan ikasleak daude. Berdinen arteko harremanak suertatzen dira. Marko bat antolatzen da. Eta askotan marko hori ematen da gure bizkarretan. Askotan ez dugu ikusten edo askotan ere gertatzen zaiguna da ez dugula ikusi nahi. Segun eta ze egoerak ematen diren gure ikastetxetan. Marko hortan ematen da sozializazioa. Genero sozializazioa ere ematen da marko horretan, bai? Oso marko konplexua da osatzen den markoa. Marko horren barruan, eta, a ber, segurezki, esaten ari nahi zen gauzak dira de perogrullo, bai? Segurezki oso ondo dakizkizute. Marko horren barruan eraikitzen dira berdinen artean gero manejatuko dituzten ohiturak, bereien arteko hitzarmenak eta baita ere baloreak. Bestaldetik, horiek dira gero gizartean manejatzen dituztenak, baita ere telebistan ikusten dituztenak, baita ere parkean, kalean eta familietan manejatzen direnak, baina baita ere gure eskolan manejatzen direnak, patioan, jangelan garaian, autobusean, hori guztia ematen da. Gu egon edo ez egon, eta batzutan a nuestro pesar.